Maiz une haiek dauzkagun, memorian hiltzaturik, iragana ta oraina, dena bat dela zirudik. Eundaka pasarte dauzkak, aiztondora zabaldurik. Jose zenbat mezu isil, bide txurretan sarturik. Tairi irudikatuz, sentitzen gaituk gerturik. Mezuak nola dauzkaken, puntxu gorriz osaturik. Ameslariak zebiltzak, ire txinpartak harturik. Zu horren espirituak jarraitu dezan bizirik. Zu horren espirituak jarraitu dezan bizirik. Oso latza izan da. Gaur, Zizurkilen gaude. Hitz hauek esanahi berezia hartzen dute. Oso latza izan da. Lau hitz horiekin laburbildu zuen Jose Arregi Zizurkidarrak poliziaren atzaparretan igaro zituen 9 egunetan sufritutako inpernua. 72 agentek bere gorputzari egin zizkioten basakeriak. Lau hitz hauek eztanda egin zuten herri honetan, eta Zizurkiletik Euskal Herri osora zabaldu ziren. 32 urte igaro dira Jose Arregi erari zutenetik, eta gaur, 32 urte geroago, ozen eta argi esaten dugu, estatuak etengabe erabili duela tortura Euskal Herriaren aurka. Diktaduraren garaitik gaur egunera arte, torturaren erabilera sistematikoak ez du etenik izan. Milaka Euskal Herritar torturatuak izan dira azken 50 urteetan. Bata bestearen atzetik joan dira arizatzen tortura salaketak eta testigantzak gaur egunera arte etenik izan ez duen sokan.
Horietako bakoitzaren atzean, inpernu pertsonal bat edo eragin kolektiboa duen errealitate bat dago. Helburu politiko jakin batzuk lortzeko, milaka pertsona torturatuak izan dira Euskal Herrian. Frankismoaren osteko lehen urteetan, diktadurako legedi antiterroristarekin amaitzeko, benetako urratzik etzen emon. Egitura juridikoan eta legegelean, frankismoarekiko benetako hausturarik ez baitzen egon. Auzitegi konstituzionalak hala eskatuta, inkomunikazio aldia 10 egunetik 5 egunera jaitsi zuen 80ko hamarkadarako gobernu sozialistak. Poliziaren zaintzapean igoretako denbora epearen apurkako murrizketa horrek, ordea, ez zuen saihestu torturaren basatien salaketa. Orduko agindu berria hau zen. Eraginkorragoak izan behar dugu denbora gutxiagoan. Torturaren errealitatea eta datuak abiapuntutzat harturik, bukatutako errealitate horren dimentsio osoa argitara ateratzeko konpromisoa oso garrantzitsua da. Abenduan, Euskal Memoriak torturari buruz sekula egin den txostenik osatuena argitaratu zuen. Oraingoz, 4.800 tortura kasu izen abizenekin egiaztaturik daude. Eta egindako kalkulen arabera, 10.000 Euskal Herritar inguru torturatu dituzte azken 50 urteetan. Eta horietatik, 11 bizia galdu zuten. Gobernuko alderdi edo uniformearen kolorea gora bera, torturak bere horretan iraundu. Gobernu eta polizia guztiak torturatzeagatik salatuak izan dira behin eta berriro. Tortura hor dago, bizirik dirau. Zigorgabetasunean bizirik eta zoritzarrez, atxilotuaren gorputzean eta noizbait aurrez aurre topatu zuenaren amesgaiztoan ere bizirik. Bizirik dirau, artxibatutako salaketen egunereko realitatean, testigantza berri bat irakurtzen jarraitu ezin duenaren taupadan. Bizirik, bai, erantzunen indultoetan, kondekorazioetan eta maila igoeretan. Bizirik herri honen oroimenean. Inork ezin du esan torturaren erabilera oiz kanpokoa dela edo funtzionario publiko batzuen gaikeria isolatua besterik ez dela. Gainera, bere honean dagoen inork ezin du esan jarraitu poliziaren izen onaren aurka konspiratzen duen pertsona multzo txiki batek asmatutako artifizioa dela. Milaka pertsonak dinogu, giza eskubideen aldeko elkartek dinote eta baita Estrasburgoko auzitegiak ere. Hemen torturatzen da. Espainiar estatuan atxilotzegunetan torturatu egiten da. Memoria dugunetik torturatzen da. Eta modu ezberdinetan hartu dugu horrien kontzientzia. Milaka testigantza irakurri ditugu. Argazki beldugarriak ikusi ditugu. Guregandik oso gertu dagoen norbait atxilotu dute eta torturaren berri zuzena izan dugu. Azkenean, gure bila etorriko ez direla pentsatu arren, gau ez eraman eta torturatu egin gintuzten. Euskal Herriko karrasia dela esaten zuen 80ko hamarkadako afixek. Ezik eta kontua izan da beraz, torturaren errealitateaz jabetzea gure herrian. Eta pairatu dugun indarkeriaren ikurra da torturaren oihua, torturaren zama. Tortura, giza eskubideen urraketa oso larria da, eta biktima ugari zein impunitate arrastro amaigabea utzi ditu. Egia osoa azaldu. Erantzunleak seinalatu, Espainiar estaturen ardura azpimarratu eta impunitatearekin amaitzeko urratsak exigitzen ditugu. Ez dugu nahikotzak jotzen torturaren kontrako gaitzespen generikoak egitea. Torturatu gaituztela onartzeak duintasunaren abiapuntua behar du izan. Bainontzia, elektrodoak, kolpeak, garrasiak, flexioak, portzaketak, isiltasuna, tolerantzia, konplizitatea, estalketa, inork ezin du saihestu hainbat hamarkadaz luzatu den errealitate gordi horretan izan duen erantzunkizuna. Eta helburu horrekin, Zizurkilgo Jose Arregi plaza honetatik, jakitera eman nahi dugu determinazio osoz
Kontuak eskatuko dizkiegula torturatzailei, tortura agindu eta albidetzen dutenei, estali eta babesten dutenei, hori gertatzen dela edo gertatu izan dela ukatzen dutenei, eta baita ez jakinerana egin eta ezer esan gabe beste alde batera begiratzen duenei ere. Aritza dazka bat aukeratu dugu gaurko ekimenerako irudi. Esan nahi handiko sinbola euskal iruditegian. Aritza sendotasunaren eta iraunkortasunaren ikurra da. Zuhaitz sendo eta iraunkorra. Mendetan barrena herri honek libre izateko erakutsi duen grinaren pareko ezaugarriak dituena. Euskal Herriak abiatu duen ziklo historiko berri honetan, bere itzala ez ezik, oso iraunkorreko aritzaren adaburua eta enborra ere zabalak behar ditu. Milaka pertsona terpetu eta babesteko gaitasunarekin. Eta horretan dihardugu. Euskal ikuskera eta bokazio unibertsala izango duen askatasunaren bidea urratzen. Gure zenideak izan zirenen ideiak eta oroimena ekarri nahi ditugu gogora gaurkoan. Haien konpromisoa hartu eta gaurkotzeko garrantziaz jabeturik egungo eta etorkizunerako erronkak lortzeko baligarriak dira gure ustez. Haiek gogoan eta askatasunaren ametsa errealitate bilakatzeko beharrari erreparatuta beraien memoria eta duintasuna aldarrikatzen ditugu. Mercedes Antzeta, Manuel Tomás, Antonio Goñi, Juanjo Monduate, Alfredo Valcárcel, José Arregui, Esteban Muruetagoiena, Mikel Zabalza, Juan Calvo, Gurutze Jantzi eta Xavier Galparsoro. Zuek ez zineten torturarin bidaia lasgarritik itzuli. Zuengatik, anterkeria hori azalean bizi izan duzuen guztiongatik, beste inoiz infernu horretatik pasa ez dadin, basatikeria honekin bukatzeko gure konpromisoa erakusten dugu. Gure konpromisoa gatazkaren konponbidearekin ere biak eskutik baitoaz. Gure aurrekoek bezala, oraindik gainditzear dagoen gatazkari bidezko konponbidea emateko, erabateko konpromisoa dugula adierazten dugu. Gatazkaren arrazoiak eta ondorioak politikoak direnez, akordio politikoa eta demokratikoa ahalbidetuko duen konponbidea lortzeko lan egingo dugu. Elkarbizitza eta eskubide guztien onarpena eta gauzapena ahalbidetuko duen konponbidea. Gure ekarpenak etorkizun horretan du zentzua. Hori defendatzen dugu eta horren alde lan egingo dugu. Gure ustez, hori baita berme bakarra jasandako bidegabekeriak eta mina errepika ez daitezen. Akordio politikoak konponbide justoa eta partekatua zehaztuko du. Ondorengo, elkarbizitza demokratikoak ahalbidetuko du bakea. Hemendik, eskaera zehatz bat egin nahi diegu Eusko Jaurlaritza berriari. Gasteizko eta Iruñeko parlamentuetan ordezkatuta dauden alderdiei eta giza eskubideen memorian eta indarkeria desberdinek herri honetan eragindako biktima guztien erreparazioen arloko politikak definitzeko ardura duten pertsonei. Hauxe da eskaera. Behingoz, errelato guztiei bide ematea, giza eskubideen urraketa guztiak aitortzea, eta haien aurrean justizirako eta erreparazioko politika eraginkorrak aktibatzea. Era berean, gertatuko guztiaren gaineko erantzunkizunak exigitzeko orduan, ezin dituzte albo batera utzi estatuak, haien agenteak, eta markada askotan zehar errepresioa eta estatu terrorismoa ahalbidetu duen alderdi, gobernu eta instituzioetako kargudunak. Batzuek aipatzen duen zoru etikoak argi eta garbi jaso behar du konpromiso hori. Etorkizeneko erronka torturatu guztientzat egia, justizia, erreparazioa eta errepikatuko ez denaren bermea lortzea da. Inor ez dadila bidearen erdian geratu. Inork ez dezala estatuaren ardura ahots txikiarekin aipatu. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Gora Jose! Gora! Eusko Gudaria!